1984ko argazki hemen ezkondu ginen, Berrespueko ermitan, da, bueno, da, ia 19 pasiak 20 urte ia ezkondu ginela. Noiz ezautu zenuen? Karmele? Karmele ezautu nuen belodromon, pistan, txapelketa batzuk prestatzen, Espainiako txapelketa batzuk prestatzen, han bueltaka, eta, gero, bidai hartan, ezagutu nuen pertsonalki gehiago, ez. Mallorcara joan ginen, furgonetaz joan ginen, gero barkuan joan ginen Mallorcara, eta, kuadrilla moduan, ez. Gainera joan ginen 4-5 bat mutil, eta baita ere, eta neskak ere 4-5 bat neska. Tan, bata beteki izketan, eta hasi ginen pixka bat, ezagutzen, ez. Gero, handik bueltan etorri ginenen, handik 2 urtea edo horrela hasi ginen elkarrekin. Nola hasi zenuten harremana, zer gustatu zitzaizun Karmeleren gandik? Beti esaten dut, gustatu zitzaidala Ipurdia, ez? Azkenean belodromon, bueltaka Ipurdia ikusten nion, eta beti, Orduan aurrez zenuen begiziota? Ez nuen ezagutzen aurrez, atzetik ezagutzen nuen, eta atximurren bat edo beste botatzen genion, pasatzen ginen atximur, baina gero Ipurdien toke txikin bat ola, gehiagik gabe, bakizeketan gauza asko ezin dira inda. Zure emaztea da aspaldiko urteotan, baina zuretzat askoz gehiago ere izan dela esan genezake, ezta? Manaiara egin du, manaiara mundu horretan gainera hori, lehenengo nesketakoa, gizonen arteko eztabaidaten sartzea, hasiera batean ez zuen ongi ikusita, ez? Baina, ni beti esan dut, inorrek ez duela borroka gehiagongo zure etorkizunagatik ez bari bada etxekoa bat baina, ez? Beraz, gainera, dena etxean gelditzen da, uneko 10 inori emon beharrik ere ez dago? Ez dago konpartitu beharrik inorrekin. Eta, hortaz aparte ere, transmotoa egiten zidan, azkenengo zarrenakin aurdunaldiakin ere transmoto egiten zidan, asko lagundu zidan, bazkariketan ere, beti arazoan dituen kiloekin eta hori, eta pixka bat murrizten eta... Uste dut kiloa galtzeko ere lata galanta eman zizula? Nahiko burro gorra naiz nire ez, baina, beak esan da, eskenean alimentazioa, inaki arratailekin eta hori, pixka bat dieta bat eginez, bea oso gogor jarritzen, nire ondo onartu nuen, eta, uste esaten da bezala, nire garaipenan erdia, beraien alde da, pixka bat berak egin zuen lanengatik ere ez. Azkenean ere etxea etortzean, zure gogortasun guztiek, lan egindako entrenamientutako guztiek, eta azkenean etxean daukezunak hitz egiten duzu, eta nik uste behari esan dizuen bezala, behari zordiot pila bat. Uste dut, 85ean edo, izan zenuela hor tentazioa, Gipuzkoatik Monakora joateko, zerga kontuak direla testiela? Ez bakarrik zerrak, baizik eta, ni mapeien eguen, Toni Rominger nire liderra o nire ekipoko nagusiarean antzegoen Monakon, eta jendeak hartu behar du garbi txirrindulari batek o kirolari batek urte batzuk dituela dirua lortzeko, eta gero horretaz bizi behar duela, ez? Eta orduan, aukera nuen bere momentuan, esan dizuen bezala, ekipoko jende asko zegoelako mapeikoak Monakon, eta burutik pasatzen egun, saiatu ginen aukera hori egitekoa, baina azkenean ikusi duzun bezala, hemen geratu ginen, familia, etxeak asko tiratzen du, eta azkenean etxean geratu behar duzu ez. Inoiz damutu zera? Gauz batzuetan bai, handikan beste ikuspuntu batzuk dauden bizitza bezala, beste ikuspuntu batzuk dauden Monakon bizita, baina, esan dizuan bezala, familia hemen daukegu, bizitza hemen daukegu, eta bizitzeko modua ere oso desberdina da ez, area junen izan ezkioz.